azido oxoazidoen beste adibide bat ikusiko dugu. Hau, nomenklatura sistematikoan emoten dozkue, beraz, zuzenean atara daikegu formula. Elementuak hidrogenoa, oxigenoa eta sufrea dira. Beraz, H, S eta O idatzi daikegu. Zenbakiak B idatzita agertzen dira. Hidrogenoaren alboan, bi idatzi behar dut, eta oxigenoaren alboan, 3. Formula H2SO3 geratzen da. Beste nomenklaturak idatzi baino lehen, sufreak erabiltzen dagoen oksidazio zenbakia jakin behar dut. Horretarako gogoratu erabili behar dugun formula matematikoa. Sufrearen oksidazio zenbakia bardin B-C-ken A zati B. Kasu honetan, C 3 da, hau da, oxigenoaren alboan agertzen den zenbakia. A, B. Hidrogenoaren alboan dagoana. Zati, sufrearen alboan agertzen dana, bat. Beraz, bi bider 3, 6, ken bi lau, zati bat, lau da, sufreak erabiltzen dagoen oksidazio zenbakia. Sufreak 3 oksidazio zenbaki positibo daukaz, plus bi, plus lau eta plus 6. Ertaina erabiltzen dau, beraz tradizionalean oso gehitu behar dotzat. Azido sulfurosoa. Nomenklatura funtzionalak idatziko dugu orain. Funtzionala bat. Azido gehi. Oxigenoaren alboan agertzen den zenbakia. Tri. Oxo. Ez metala gehi iko. Beraz, trioxosulfurikoa. Eta parentesi artean, sufreak erabiltzen dagoen oksidazio zenbakia. Lau. Funtzionala bi oso antzekoa da, baina azido hitza erabili beharrean hidrogeno eta iko erabili beharrean ato. Hidrogeno, trioxosulfatoa, lau.